Ekainaren 13an, Forokoopen 6. jardunaldia egin zen. Kooperatibek krisiari emandako erantzuna izan zen jardunaldiaren aurtengo ardatz nagusia. Ekitaldiari hasiera emateko, Mariano Ferrerek gidatutako eztabaidan, krisiaren testuinguruan kooperazioak zer ekarpen egiten duen aztertu zuten Paco Garmendia eta Inazo Iribarrek. Eztabaidaren ondoren, World Cafearen txanda iritsi zen. Bertaratutako guztiek hainbat galderari erantzun behar izan zioten. Mahai eta lantalde batetik bestera aldatuta egin zuten eztabaida saioa bertaratutako guztien artean. Jarraian, Paloma Arroyo eta Luis Mari Ulibarriren arteko eztabaidari ekin zitzaion. Kooperatiben emaitzak izan zituzten hizpide, eta Mariano Ferrerrek bete zuen berriro moderatzaile lana. Eguerdiko ordu batean, kooperatiben nazioarteko 90. egunaren karietara Nazioarteko Kooperatiba Aliantzak prestaturiko mezua irakurri zen. Azkenik, Manuel Torres Diseños Industriales, SAU, enpresako presidenteak, krisi ekonomikoaren aurrean balioak izeneko hitzaldi magistrala eskaini zuen.